Kaixo eta ongixin magazinera sorioneku gaur ere hemen programa hau ikusten zaudetenoi, izan ere gaurkoan bi elkarrizketa interesgarri izanen ditugu, lehenik eta behin Patxi Urrutia gure kolaboratzailearekin egonen gara aktualitateari errepasotxo bat eginez, beti bezala, hainbert kontu egon direla Barrio Nuevokoa, Erdizekoa eta bertzea hainbert gauza, Irulegiko eskuarena baitere. Eta bigarren elkarrizketan berriz, Patriz Dumora Watsonekin egonen gara hain zuzen ere, atera duen azkeneko zedea Bobby horren inguruan solasean. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroaren 15 zen, 1630ean, Johannes Kepler, astronomo eta matematikari alemaniarra hil zen. 1958ean, Kanadak, Estatu Batuek eta Erresuma Batuak bomba atomikoaren sekretua Sesberi entregatzeari ezezkoa eman zioten. Eta 1959ko, azaroaren 15ean, Nathuram Godse eta Narayan Apte exekutatu zituzten Mahatma Gandhi erail zutelako. Akitzeko 1985ean, Espainian gerra garaietako heriotza zigorraren ezeztapena adostu zuten senatuan. Aste honetan Iruñerria kulturaz beteta dugu, ikus dezagun agenda. Gaur asteartean Isildutako eskuak liburuaren aurkezpena Jon Abrilen eskutik 7etan Atarrabiako kulturretxean. Idazki politikoak liburuaren aurkezpena ere Karrikiri elkartean 7:30 Pako Aristi eta Xabier Monasterioren eskutik. Bihar asteazkenean Minan Ametxe Arzaiusen liburuaren aurkezpena izanen dugu Arzaius beraren eskutik. Arratsaldeko 7etan Atarrabiako kulturretxean. Karrikiri elkartean 7:30. Eta asteazkenarekin agitzeko Tritzak eta Arkaitzkanok zerbait geratzera doa edozein unetan errezitaldia eskainiko dute Kondestable Jauregian 7:30. Hortzegunean berriz, Euskaraldiaren irekiera festa izanen da Zentral Kafe Antzokian atxaldeko 7etan, Aita Mari dokumentala Atarrabiako kulturretxean 7etan baitere, Hitzen Asperenak liburuaren aurkezpena Labagunean 7:30 Josu Jimenez Maiaren eskutik, bertso saioa antolatu dute Nupeko Euskara taldeak Bertsorik Laban arratsaldeko 7:30 eta bertan izango dira Ekain Alegre, Mikel Etxezarreta, Peio Ardaiz eta Inara Leregi. Eta hortzegunarekin agitzeko sex berdinak 8etan Gaiarren Aitziber Garmendia eta Telmo Iruretarekin. Hortziralean Kurio sexatzen 6 eta 12 urte bitarteko aurren guraso eta erreferenteentzako hezkuntzarako tresnak lortzeko formakuntza teoriko praktikoak Antsoaingo liburutegian 8etan. Baitere Bidea da borroka, Beñat eta Unai Gaztelumendiren komikiaren aurkezpena Laban arratsaldeko 7etan. Eta Dantza bizi eta kantu prest, Biltokiaren 20. urteurrenaren eta Iruña taldearen 50. ospakizuna, baita Euskaraldiaren hasieraren ospakizuna 7:30 aurrera Txantreako Biltokitik. Larun batean, aurkitu gabeko altxorra Zirika Zirikusen eskutik, Atarrabiako etxe bizitzen 7:30. Lehendakari gaia antzerki komedia, Uarten Kultur etxean 7:30. Eta Horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien lehen edizioa azaroaren 19an, 28an eta 26an ospatuko da Baluarten eta Planetarioan. Igandean hauntz gazta egiteko tailerra Laban Ekoilandoren eskutik, Josean Iturraldek bideratuta, goizeko 11etan. Baitere, igandeak Mantapean Labasarearen zinema zikloaren barruan, Oskar Alegria zinemagilea Forever bere film kutxunaz mintzatuko da. Eta iganderekin agitzeko Neomak taldeak kontzertu eskainiko du Berriozarko entzunaretoan arratsaldeko 7:30. Ikusitzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen Orri osoa Irulegiko eskuari eskainia eta izenburuan Irulegiren eskuak baskonierazko testurik zaharrena azaltzen du. Brontzezko xaflak 5 hitz dituen idazkun batu, baskoniera signario panhispanikoaren aldaera eta aurrekaria bezala. Informazio gehiago jarri dute, pieza Kristo aurreko lehenengo mendean datatzen da. Arantzadi Zientzia Elkarteak Kristo aurreko 1600 eta 1400 urte bitarteko kokaleku batean egin zuen aurkikuntza. Manolo Romerok, Aranguren Ibarreko alkateak Irulegi mendiaren altxor
arkeologikoa baloratu du. Zorioneko gehitu du. Berri gehiagotan, 4 urteko espetxe zigorra eraikuntza enpresaren porroten iruzur egiteagatik loreak maskortzeko. Baitere, foru gobernuak Zangotzan muga meategia eraikitzeko baimena eman du, eta epai batek Globoko 206 Raider soldatapekotzat hartu ditu. Diario de Navarran izenburuan, Nafarroko gobernuak Europar Batasuneko 35 milioi baino ez ditu gastatu berreskuratze proiektuetan. Kopuru hori urrirako programatutako 210 milioitik urrun dago. Argazkian berriz, Irulegiko eskua eta izenburuan, esku batean idatziztako baskoiaren iragana. Duela 2000 urteko euskarazko testurik zaharrena aurkitu dute Arangurenen. Eta berri gehiagotan, Globok Nafarroko 206 banatzaileak kontratatu beharko ditu. Baita ere, foru gobernuak Sanguesako mina muga proiektua baimentzen du. Eta Gara egunkarian baita ere Irulegiren eskua etorkizuna berpentsatzeko iraganaren simboloa jarri dute. Editorialaren lehenengo hitzetan, zorioneko gu etorkizunuko euskal herritarrak. Aurkikuntza historikoa ezagutarazi zuen atzo Aranzadi Zientzia Elkarteak. Irulegin topatu zuten brontzezko esku batean irarritako testu batean, hizkuntza baskoniarraren idatzizko lehenengo aztarnak aurkitu dituzte. Berri gehiagotan, ez dago zalantzarik testua idatzia dagoen hizkuntzaz. Baita ere, eskuak dirutza sortzen du 2000 urte geroago. Berri egunkarian baita ere Irulegiko eskuaren argazki handi bat eta izenburuan zorioneku. Inoiz ez bezalako aurkikuntza bat egin du Arantzadik hizkuntza baskonikoz idatzitako 4 lerroko idazkun bat Kristaurreko lehenengo mendekoa. Arangurenen topatu du Irulegiko eskua izena eman dioten objektu batean. Zorioneku da transkribatu duten lehen solasa. Berri gehiagotan, Euskaraldiak babesgune erraldoi bat sortzen du hizkuntza ohiturak elkarrekin aldatzeko, Peio Etxelekuk jakinarazi du talde politiko bat osatuko dutela Euskal Elkargoan, eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute Bordelen. Eta Euskal Herria Irratian Berta Garzia Labeko kidearen hitzak, berandu dator oso Globoren kontrako epaia. Globoko 207 banatzaile soldatapekoak direla ebatzi du Iruñeko gizarte arloko epaitegiak. Enpresak segurantzako erregimen orokorreko kotizazioak pagatu beharko ditu. Eta Pako Aristik idazki politikoak liburua aurkeztuko du gaur Iruñean. Azkenik, euskarazko testu juridikoen erakusketa zabaldu dute foru parlamentuan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea haizea eta giro nahasia izango ditugu hizpide. Hego-mendebaldeko haizea zakarri ibiliko da, bereziki Bizkaia eta Araba mendebaldeko mendinguruetan, eta goizean traba egingo du. Goizak aurrera egin ahala, beste fronte bat iritsiko da, eta euritara joko du, eta arratsalean zaparrada mardulagoren bat bota dezake. Aldi berean, haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta arratsaldean indarra galduz joango da. Temperatura ezer gutxi aldatuko da. Asteazkenean hodeiak izango dira nagusi eta hego haizea ibiliko da bizi, baina ateri eutsiko dio. Goizaldean zerua nahiko garbi egon daiteke eta goizean goiz temperatura freskoagoa izango da. Baina egunean zehar hodei dezente agertuko dira, arratsaldean hodeitza handituz joan daiteke eta egunaren amaieran tantaren bat bota dezake, baina oro har ateri egongo da. Hego-mendebaldeko haizea beste egun batez harro ibiliko da eta temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Eta gaurkoan berriz ere, astearte honetan aktualitateari errepaso egiteko gure analista politikoa, gure politologoa dugu hemen, Patxurrutia, atxaldeon. Baita zuri ere. Mil esker etortzeagatik. Bueno, zorioneku gara euskaldunak hoi erran dute, bakigu Irulegiko eskuarena, Patxi batzuk erran dute, oraitxeen bera, aipatu digute, horrek
demostratzen duela, frogatzen duela, euskera ja Kristo aurretik hemen inposatzen zela, Nafarroan. Nafarroan gezurrian eta trampetan hain jaioa gara, edo hain jaioa dire zenbait, non errealitateak kontra beraien egoerak edo beraien adierazpenak edo salatu egiten dituztela. Ez dute, ez da UPPek, UPNek edo Voxek ez dute zer erran atzoko bilaketa horren inguruan, eta honek animeleko garrantzia du, zerengatik 1000 urtetako historio bati buruz ari gara, gure hizkuntzaren balioa eta aberastasunari buruz ere, eta orain dela inbertze urtez gure arbasoak hemen bizi zirela, hemen bizi egiten zutela, eta hemen idatzi ere egiten zutela, ez? Egun zoragarria zen atzokoa guretzat, ikusiz nondik gatu zen, eta horrek laguntzen algaitu hobeak izateko eta bide hobe bat hartzeko hemendik aintzinet, baina horretarako behar dituzte beraien trampak eta gezurre bazterrean utzi, eta utzi zientziak bere lana egiten, baina ez dute ohitura hori sartua barnean, baina ikusten dugu euskararen legearekin ere zer egiten duten, baina hala eta guztiz ere segituko dugu hor aztertzen, hori babesten, eta gure hizkuntza eta gure tradizio eta gure historiara lantzen. Baina ez da EH Bilduren estratagema bat? Hori pensa dezakete, horiek eta erran dezakete azken finean, badirudi pomada, denetako balioen pomada bezala dela HB, zerengatik, hau atratzen dela, HB bertzirak basten dela, hemen denak HB dire, edo EH Bildu, edo horrelako zerbait, eta hori dire hemen mundunten existitzen diren errealitate bakarra beraien interesatzen zailakot. Baina, gu hortarako gauda hemen, beste errealitate hori edo errealitatearen inguruko beste ikuspuntu hori aztertzeko eta ikusteko eta egoera berri bat, hobe baten alde egiteko. Paul Bilbao, Patxi, zehazki hemen Nafarroan ibiltzen den, euskara kontuetan ibiltzen den erreferente hauetako batek, Euskalgintzaren Kontseilukoak erraten zuen, ea zer pentsatuko zuten, baskoi horiek ustean oraindik Nafarroan, gaur egun, euskara nolabait ere ukatzen dela eta ez dela onartzen eremu handitzetan. Alde batetik oso harro izango ziren, azken finean beraien jakindurea inbertze denboraz mantendu egin dela eta gaurko egunean oraindik agertzen dela, eta gainera gure gizarte osoa astindu egiten duela. Alde horretatik beraiek zeramaten aberastasunik eragarri hori, gaurko egunean 1000 urte geroago errekonozitu izatea. Nik uste dut izanen zela beraiek pentsatuko dutena, bertzatetik tristezia ikusiz ere, hemen zenolako astok irten baditugun eta horrelako errealitateak ukatu egin nahi dituztela, jakinduria ukatu nahi dutelako. Eta hau jakinduriaren aurka joatea, astopituena da, ez da bertze errateko modurik argiago zer nolako jendeak ditugu gure inguruan, gehien bat jakinduria, historia, eta gure aberastasunak gorde edo desegin edo desagertu nahi dituztenak. Erran dutenez, Patxi, esku horretan agertzen diren hitz horiek, idatzi horiek, seguraski badirudi erranairu bat zela edo bere garaikoa onari harrera egiteko eta txarra etxetik kanporatzeko. Erabiltzen diren simbolo horietako bat, zorioneku hortaz, zorioneku lelo horrekin hasten da. Patxi, zu gaur egun nori opatzen diozu, nori opa diozu zoriona eta zorte ona? Nik zoriona opa diot denei. Bakarrik haunitzek begiak itxi egiten dituzte edozein lekutan ibiltzeko, eta gero erori egiten diren muturketuta ez. Eta nik uste dut Oiei opa diete nolabaitera argitasun pixket ardezatela beraien buruan eta hasi daitezela historia aztertzen, historia den bezala gertatu dena aztertzen, eta ez neski asmakizun bat jartzen historiaren ordez edo errealitatearen ordez edo pastutakoaren ordez. Hemen gure hizkuntza orain dela 1000 urte bat zegoen, gaur ere badugu kristoin aberastasuna da hau, poztu egin behar gara horretaz eta aurrera segitzeko aukera eta ilusio handiarekin ere jakinez non ginen eta nondik gatozen. Eta gainera, Amaiurko gazteluaren, portzeungarren urteurren horretan, ez? Nik pentsatzen dut, Patxi, segitzen dut pentsatzen hau,
EH Bilduren estratagema bat dela, orain gainera maiatzen kanpaina da, eta hau dena orkestatua dagoela. Bueno, beti pensa dezakezu nahi duzuna, badakigu azken finean zuk ze pensatzen duzu, nahiz eta hemen bizket desasatu, baina, bueno, pozik gaude dena den euskaldunok, denek pozik egon behar dugu horrelako bilaketaren ondorioz. Zorionekuk, beraz, hemendik ere animoak eta besarka da, karantzadikoei urtetan 57 okerrezpanago lan egiten dutela, Martxelo mendik erraten zuen bezala, normalki baliabide ekonomiko gutxirekin, beraz zorionak ere Matxin Aiestarani indusketaren zuzendariari, eta eskua aurkitu zuen pertsonari baitere, eta euskaldun guziei zorionekuk. Bueno, Patxi, kontu politikoagoetara etorrita, bastandarrak gara gubiok zehazkiago, eta, kontuak ari dire zailtzen, bastanen, badakigu, hainbertzetan solastu gara, erdizeko kontua dugula, bertan erdizeko parajean, Magnesitas de Navarrak enpresak magnesioaren inguruko arrobi bat erekin nahi duelako, eta hau PESIS bihurtu dute, hau da Nafarroatik errango dute bertan zer egiten den edo ez, bastandarrek eskatu zuten kontsulta bat egiteko, bertzeri gabe, bastandarrei eskatzea, beren iritzia zein den jakitea, hori debekatu zuten, gero, 15 herri bat dire bastanen, eta bertako alkatek errantzuten, beraiek galdetuko zietela herritarrei, eta hau ere, Patxi, debekatu dute berriro. Bai, arrazoik ez dutenean debekoa eta legeak erabiltzen dituzte berdin da, legeak zer erraten duen, zer ez duen erratzen, nik zu baino azkarrago naiz, nik erabakitzen dut eta nire erabakia da azken hitza. Horrelako zerbait egiten ari dire, begira ezazu, Nafarroan badugu arazo bat dena, despopulazioa edo, jendea desagertzen ari dela, herrietatik desagertzen irira etorriz, eta herriak usten ari direla, ez? Hemen dugu kasu bat, non landu egiten den administraziotik herria desagertzea. Herenegu, nuen eneko jendeak eman zuten prentsaurreko bat, erranez, ardilatxaren etorkizuna zalantzan zegoela, zeren eta, pensuen prezioa goitizko gana zela, eta oraindik gehiago igoko zela, eta ezin zitekela, beren ikuluak eta ezin dituztela ardiz beteta mantendu, eta hor neurriek hartu behar zirela. Gusten dugu Nafar gobernua justu kontrako neurriek ekentzen dituela. Urrik edo merke lortzen aldituzun janaria ardiendako, bazka ardiendako, bazka hoi galdu egiten duzu, eta horre oraindik kostua handioagoa dituzu, ez? Eta hoi zaintzeko edo erresteko zer egiten dute? Oraindik ere kakagaio nahasi eta zailtasunak askoz ere handiago jarri. Ikaragarria da horrelako zerbaitetan, horren inguruan eztabaidare sortzea, zerrengatik goi beharko zuken, hori dela 600 urte eztabaidatu eta horko bastandarre borrokatu zuten erregearen kontra eraman zuten borrokaren ondorioz, baite hoi gaurko egunean jende guziena, herritar guziena, ez? Horrelako egoera gogorra eta zaila da, eta gaurko egunean heldu dira gainera demokratiko izan daiteken zerbait ukatzera, zeren azken finean ez da erten referendum bat egitea, planteatzen dena da, Junta Generalak onartzen duen bere legedian markatua duen zerbait ere egitea, hau da, jendeei galditea bereien iritziak. Eta hemen jendearen iritziak ez du ezertarako balio, jendearen etorkizuna bostaxola, bakarrik gure txulokerie edo norbaiten txulokerie nahi dute mantendu. Eta oso larria da, bastandarrek eredugarria dire zenolako borroka daramate azkeneko urte hauetan, baina badirudiain gogor Madriletik hasten bali badire denak debekatzen, hemen zailtasunak oraindik handitu egingo dira eta gehien bat ere, guk ez dugu lotsarik izanen, baina hor beharko dute, lotsatuek egon beharko dute Madriltik edo Iruñetik edo zein hondik agintzen dituzten jende horiek horrelako astakeriek egiteagatik. Patxi, duela 600 urte, bastandarrak hor ere ibili ziren lur horiek defendatzen, uste duzu harrituko zirela, gaur egun unate etorrita eta panorama ikustean? Ikusiz gainera zenolako aberastasunak ditugun gaurko egunean, bai ekonomikoak, bai kulturalak edo ikusiz nola aprobetxatzen, gaizki aprobetxatzen ditugun, eske, begidezazu gaurko egunean asmakizun haunitz agertzen dire hor,
ez dakit nork deskubritu duela hau, eta orain makina bat agertu dela non ilargira eramango gaituzten oparitara eta... Orain Marte nahi dute lur bihurtu. Bai, bueno, pues horrelako gauzak ari dire erraten gelditu gabe, eta gure jendeak erraitzuten baina, hauek garron astuat dire, besazu zertan gastatzen duten dirua eta zertan gastatzen dute denbora. Horrelako tresnak egiten gero horrelako tresnei ez diete probetxu ikentzen. Hemen komunala landuko zen, eta dena izango zen komunala, hori dela 600 urteko jendeak, beraien gogoa eta beraien asmoa izen dena komunala izatea, denek troxo bat izatea hor, xatitxo bat izatea, beraien litxuak eta beraien patatak lantzeko eta goxo-goxo bizitzeko gasto gutxirekin eta hilargira joan gabe, ez da egan beharrik. Zeren gaurko honean dena da, jakintasuna dena da, modernitatea dena, baina gero banaketa ez da existitzen, gero bertzi esplotazioa mantendu egiten da egunez egun eta egun guziz. Eta hori da gertatzen zaiguna gure, solas gutiago, asmakizun gutiago, baina gero bigarren pausu hori banaketa eta antolakuntza, hori da gehien bat gure akatsa hundiena egiten duen, eta karo ordu zure, hori dira 600 urte borrokatzen zuten erregearen kontra, hori izateko, beraien izateko, eta hori heldu dire, soeko eta upeneko batzuk hemen defendatzera eta gainera igual irabaztera horren inguruan, hori dena gurik entzeko, baina nola daiteke, inbertze 600 urtez mantenduz, borroka baten ondorioz mantenduz horrelako aberastasuna, hori erabiltzea txulokeri bat mantentzeko eta gehien bat gure herria xeatzeko. Zuk urte batzuk badituzu, Patxi, bastandarra. Baduzu oroitzapena, halakoak bizi izatea? Edo egin zaizu zerbait, ezagik harritzekoa, berritzailea, halako zentsura jartzea? Erran dugun bezala, zeren kasu honetan ez da galdera binkulante bat proposatzen zena, loteslea, erraten dena, hau da erabakitzea baietz edo ezetz, baizik eta kasu honetan kontsulta bat zen, iritzi bat ematea. Halakoak bizi izan dituzuzu? Ez, ni bastandarra ez nahiz izan adin batera iritsi arte, azken finean Amaiur zen bile independiente. Hirurogeita hamaseira arte? Bai, eta, hori da gutxienekoa, azken finean solidario gara hor gai honen inguruan zenbaitu behintzat. Eta ze pastu zen hor ez da horrelako jale horik izanik ez dut inoiz entzun. Gainera, komunalen batzuk igual, edo luberri batzuk, atraiak eta igual ez aske argituak edo hola, izan daiteke, baina, gaurko gunean hor du hazienda sartzeko eskubidea, egurra, metaziriek, idatziak, gaztainak, hor badaude inbertzea gauzen hon, jende modu haman komunitatean edo jende errespetatuz denen jabetza denendako bat zegoen, ez? Baina, zenbaitzuk etortzen dire eta beraien garrantzia ez da bertzia baino gehiago izatea. Da, bertzia baino gehiago duzule erakustia. Eta hor beti horrendik bostaxola ze produzitzen duzun, hemen txulokeri bakarrik mantendu egiten da, ez? Eta hemen gertatzen ari dena hoxe da, erran. Gainera begirazazu, lurroi bastandarrena da. Zeren truke ematen zaio? Nor da enpresa hoi? Zeren truke? Lanpostuak, zenbat, non? Nolakoak, zein motatakoak, deusez. Eske, da, ikaragarria da, ez dago inolako argudiorik, ez dago inolako azterketarik, inolako azalpenik. Horiek dena berdin dira, baina norbaitek noizbait erran bazuen hitz bat, hitzoi sakratua bihurtzen da. Baina ez, ona dela bailearen dako, non dago azterketa hoi? Nork egin du lan hoi azterketa? Nork ikusi du, nork pisutu du edo baloratu du hori denak? Berdin du. Norbaitek errandu, eta hoi bai kanpotarra gainera, norbaitek errandu, eta kitxo, palabra de Dios. Nola daiteke hoi? Egin dezagun gauzak bere maneran, egin dezagun. Eske, ikaragarria da. 1000 urtez mantendu jabetza ez, aprobetxamentu gehien bat. Etorri bat batean, etorri da tipo bat, edo inorre ezagutzen ez dugun gobernadore zibile bat erratera, hoi ezin daitekela egin. Baina zu, hori dela 600 urte borrokaren bitartez lortu genuen, hau. Zu nortzara. Horai hemen momentu batez kontrako erabakitzeko. Eta hoi ez da egin noren, gaten direlek zer egin behar dute. Eske, hoiek erraten dute gauza bat, inolako oinarririk gabe, eta hoi bihurtzen da egi borobila, baina nola daiteke hoi. Baina nola daiteke hoi, bailara guzia egin beharko ditugu oraindik pasu gehiago eman.
Aiztuen dut eredugarria dela horren mandako borroka, eramaten ari diren borroka, baina bueno, asko zera okerra, fuerteago eman beharko dugu. Zeren eta hoi onartezina da. Onartezina da, guk bidezazu, zeren truke? Hor dugu bertziare, muga mehatzea atzo eta gaur agertzen da prentsan. Berdin horre errani dut, beraiek lau makil jartzeagatik lurrean, lur gainean ja hoi beraiena da. Baina nola izan daiteke horrelako lege miserabliak hori dela, ez da izan bat urte egindako lege miserable batzu, pues horiek egindakoak gorde dezaztela. Edo ikusi dezatela jende zerten duenan, baina zertaz gu hola, zertaz bastandar nekazariei, hartzainei, horrelako bazkak kentzea. Jabetza mantentzen duten haute, baina horren balioa, horren erabilera, horren aberastasuna, nola demonio? Pues, gogorra, oso gogorra iduritzen zait gertatzen ari dena. Ez naski horko aberastasuna ikaragarria delako, dera, baiziken, eta gero modua ere, kontutan hartzen badugu, zenolako modu miserable erabiltzen duten, jende arruntari, jende normalari, beraien aberastasunak, beraien bizibide beharrak, horrela esautzeko, horrela kentzeko. 600 urtez mantendu zen, edo gehiago, ez dakigu, beraz, hor borroka baten pean lurroiek mantentzea, bastandarren izenpean edo erabileran. 600 urteren ondotik azkenean kenduko digute, bastandarrei lurroiek? Espero dut, muituko garela nahiko, eta lortuko dugula horri huelte ematea. Ezken finean ez da posible, horrelako astakeri bat gertatze gure egunean, gaurko egunean, non baditugu internet, non badugu telefono, non baditugu hainbertze gauz, eta bueno, non euskaldun hartzain baten bilobak galdu ditu hauteskundeak estatu batuetan. Hau bertze gai bada, erabatu erritua, baina bueno, ez du zer ikusteko horrekin, baina bueno, bazegoen, ez dute gaurko prentsan estarpetzen. Amerikar hauteskundetan, gertatu dena da, hor, Nevadakoa zela erabaki horra gehiengo bat izateko edo ez izateko errepublikarrak edo demokratak. Eta demokratak irabazi du. Errepublikar baten kontra. Eta errepublikar hori nor da? Hoi da, hartzain euskaldun baten biloba. Laxalt. Laxalt. Bere aitetxi gana zen Ameriketara hartzain, xuberotarra. Hartzain. Eta gero izan zituen bi seme, bat izan zen idazlea, eta berzi izan zen Riganen eskuineko eskua. Eta, bueno, hil izan ziren ja bertzeak, eta horre oino sagak segitzen du, eta segitzen du gobernadoria, bueno, nahi zuen segitu gobernadore bezala Nevadan, baina, bueno, ez zailo gauza ongi atera, galdu ditu hauteskundeak, eta ez bakarrik bere departamentuan, baiziken eta, estatu batu osoetan, zerengatik bere botoa erabakiorra zen alde batera edo bestera egiteko. Patxi euskaldunak ez gara sainduak ere eskuak luze izan ditugu. Ez, baina begira ezazu, hartzaingoan, orai dela, bueno, egun eta 50 urte ere, xuberotarroi gantzen Ameriketara hartzain bezala, eta hartzain bezala egin zuen, eta hartzain bezala bera idazten eta irakurtzen justu jakingo zuen segurazkire, lortu zuen gero bere semea izatea gizon importantea, kalterako, baina, bueno. Bueno, hortxen erraten genuen bezala, baztango borroka hori, zentzuratu duten, akaso honetan bertako galdeketa hori, erranez UGEP bat dela, udalaz gaindiko eragina duen plana, eta beraz, Nafarren erabakia dela, edo parlamentuaren erabakia dela, eta parlamentuak duela azkeneko hitza erdizeko kontuen inguruan, eta beraz, herri galdeketa horiek, aipatu dugun bezala, debekatu dituzte, kasu honetan gainera, kontsultazkoak zirenak, eta ez lotesleak, soilik jakiteko zein zen bastandarren iritzia, eta ikusi duzue, Patxiren kasu horretan analisiak, erraten, hau aski larria dela, eta berak ez zuela ere halakorik gehiago ikusi bere urtetan baztanen. Bueno, Patxi, eta gai honetatik bertze batera inen dugu jauzi, ganden astean ere aski ezagunak eta polemikoak egin ziren Barrio Nueboren izpide horiek, deklarazio horiek, aipo horiek, eta, bueno, hor badakigu sare sozialetan, prentsan edabideetan, hainbertze alderditan, bueno, jendea onditz aztoratu zela. Patxi, zerratik dira larriak aipamen horiek? Bueno, oso larria da, azken finean eskubide demokratiko batean, egoera demokratiko batean, bueno, gehiengoak erabakitzen duena, egin behar da, legeak badaude, eta lege batzun barruan egin behar dugu geren bizia. Hemen gertatzen dena da, lege hori esaltarazten direla, eta podore pixket edo
ardura pixka daukaten jendeak edo hor mundu hortan ibilki diren jendea beraiek erabakitzen aldutera legearen gainetik. Eta hoide hemen oso lotsagarria eta ikaragarria dela. Hemen heldu bazaigu barne ministro bat txuleatzen, berak norbait hilduela, bueno, hiltzeko saiakera egin zuena, eta bera gainera autoridade bat izatea, eta hemen ez da zer pasten, nahi du hemen eskubidezko estaturik ez dugula. Ez dago, hemen bakarrik, hemen badaudez, ameka jendek egiten aldutena nahi dutena, lapurtu, hil, eta ez da ezer txopasten, beraiek podoriaren alde bertzegiz egiten balin badute, edo podore horien talde hortan segitzen balin badute, ez? Eta oso gogorra iduritzen zaiz, zerengatik, bueno, segundo marei, bueno, Larretxea baitzen ari zirele, garrapatu zutela, eta berak agindu ez zuela hoi, eta gainera nola handia zen ezin zuten kotxean sartu. Okertuta, segundo marei eraman zuten, 7 egunez kontu zuten Santanderren, hotza, kaskarrak, arropa kendu gabe, eta, bueno, gero laister hitzen zenbait irauntzen pixket, baina, geroztik etzen inoiz berreskuratu. Eta horrela erabiltzuten, eta gainera orduen ere hil egin nahi zuten, kisua ja eramana zuten, bertan zegoen kisua gero kisua botata desagertarazteko haren gorpua. Eta horrelako gauzak egin dituzte. Kusten dugu gero, karo, horren ondotik, bagenekiena oraindik indartu egiten da, zerengatik, bueno, pues, desagertzea, norbait, orduen desagertu ziren Lasata Zabala ere, egun horietan bertan izan zen, horien baiketa. Buru belarri aritu ziren orduan eta ez zaie inoiz inori deuspastu. Bera, idazkari nagusia zena Barrio Nuevorekin, 3 zigor zituen, 3 aldiz epaitua, 3 aldiz kondenatua, ez du kartzelik egin, bueno, kartzela pixket egin zuen lehenengoan, baina ez du ez bat ere, sententzia horietek ez da bat ere bete. Eta hau dena kusten duzunean, kusten duzule gaurko egunean hemen, politikariek ari direla buru belarri lanean erregeari, nolapait ere, erregearen eginkizunak edo beraren bizia garbitzen, egiten ari diren lana, zugertzen duzu baina hau zer da. Nola demonio egin dezakete horrelako gauzak dene badakigula lapurra dela. Ez dute erraten ja horren zerga adierazpena non dagoen edo zer nolako inposa horrein zituen ez, nahi dut erran ez, epez kanpo dela eta horrekin nahi dute salbatu baina nola. Ez alda lapurra, diru inondik atra du, horren zergak non ordaindu ditu, diru inon dago gordeta. Eta karo, Korina gerten du berarik kendu nahi ziotela. Eta beharrik Inglaterran zerbait egiten ari diren epaile, berzera hemengo epaileek, hemengo politikariek, hemengo denek, ari dire, inal guzian demostratzeko, ezin dela erregea epaitu. Baina lapur bat ezin dela epaitu, hiltzaile bat ezin dela epaitu, baina hau ze demonio da, ze epezkanpo dagoela. Bueno, gero errain dugu, baina lehenik ikusiko dugu lehenik ja egia den edo ez den, egia hoi egin den edo ez den egin. Hemen denakola izan dire, Urralburu, hemen gure presidente horri buruz ja niork ez du ez erraipatzen. Ze pastu zen gizon honekin? Eguneko bortzak kobratzen zituen egiten ziren lan guzietan. Eta ez zaio zer pastu zorei, lapurtu zuen diruaren partetxo bat besterik itzulietzuen, itzuli ezkendu egin baitzieten, eta hor dago, inorrez da berrekin sartzen, egun euro ordaintzen ditu, hilabetian bere zorra ordaintzeko. Nortaz ari dirigri egiten? Edo zen olako justizia dagoen hemen ez, eta gero bertze aldetik berriz horrein bertze borrokalari euskaldun kartzeletan atxikitzen beraien sententzia osoa beteta. Eta berriz ere, bigarren txandan ere berriz ere kastelian sartzen da. Baina hau ze demonio da, errain dut. Hemen badaude inbertze ekitaldit, inbertze jarrera eta inbertze, justiziarekin deus ikustekorik ez dutenak. Hor duzu, Valentziako lehengo buru izan dena, buru makurri bitzen dena... Zaplana. Zaplana kartzeletik atrazuten osasun arazo larriak zituelakotz. Azki ponpox agertzen da hor, egunkarietan eta argazkietan eta ez du gia mini gehiago izaten ja, doik kanzer guzia sendatu zaizuzka horret, baina kartzeletik atera dute. Hor eske hau begirazazu,
erregea balin badugu lapurra, eta hoi balin da gure edu, eta hoi balin da balio duen personaia, edo, pues orden denak libre izan beharko genituzke, ez naski bera bakarrik, jende guzti beharko zuen. Eta horrelako egoera batean bizi garelaik, onartu egin behar dugu gure demokrazia oso kaskarra dela. Oso kaskarra dela, zergatik denei etzaigu berdin tratatzen, eta gehien bat hemen egiten dena da gutxi batzun podorea handitzeko tresnak eta baliabideak eta legediak eta montatu, nahiz eta jakin hori denak trampa besterik ez diren. Eta honen aritik pentsatzen dut patxi, nahiko impunitatean gelditu den bertze eraso bat, ez? Eta baduna zer ikusteko azkenen aipatzen ari zinen honekin, nolabait ere, ez? Euskaldunen kontrako erasoiek ez direla berdin epaitzen, aipatzen zenuen ez? Izan da, orain Ezpala tabernan egon zen eraso hori, ez? Eta, bueno, kasu honetan izaten aldu nolabaiteko, ez? Paralelismoa kontu guzionekin, ez da? Niri aitak beti komentatzen induen, gure aitek gaztetan hemen Iruinen ibilia zen, eta komentatzen zuen nola baten eta bertzen egoitzak atakatu egiten ziren, eta horrela bat zegoela borroka bat hemen espazioa hartzeko nola baitere, eta enuen kasu gehiagorik egiten, baina hau da ejemplu garbiena, ez? Nola baitere talde baten kontra nahi bale meduzu jo, pues zerengatik hau ez da izan tabernako historio bat, nahi dut hemen, tabernaren inguruan eta futbolaren inguruan ez da montatzen berroi enmaskaratu ateratzea bidera eta gauz bat xeatzea. Nik uste dut oso larria dela hau da faxismoaren birsorketaren pausu importante bat, ez da handiena izan, lehenbizikoa da, behar zituzten gauzak ikusi eta aztertu. Eta gainera, Iruinen ez da konfliktibitate berezirik eta futbolako gaietan ere. Baina, hor egin dutena da, norbaitek antolatu dut, eta begira zazu. Kuarteletik, Guardia Zibilen kuarteletik 200 metrotara dago Ezpala taberna edo gutxiago. Ondoan daude. Eta horra gandira egiten ez duten txantrako beste puntan. Eta ez zuten zer ikustekorik ere orduen ez zegoen inor ostatuan. Gero argazkiak egiten ibili ziren. Argazkietan inori ez zaio trapua erortzen. Ez dago inolako zalantzarik hor ere. Eta guk ere esperientzia gehiago daukagun urtein podorioz edo urten ondorioz konturetzen gara, hor gauza arraroa dira, eta hor fatxerioa nagusitzen ari dela hemenka, nolapait ere erakustaldi bat da. Bertze pausu bat da, beraiek eraman nahi duten politikan, azken finean beraiena hoi da. Jipoitzea eta badakite, podore faktikoak alde dituztela, eta podore faktiko baten ondorioz, beraiek markatutako proiektu baten ondorioz da, egun hortan Ezpalan gertatu zena. Hor ez dago borroka bat taberna baten kontra, hor dagoena da fatxak hemen gaude, fatxak baditugu geren gauzak egiteko bertze modu bat, eta hemen gatoz, eta zuek lasai hemendik gehiago etorriko gara, eta izango duze aukera ostia gehiago aurkezteko. Baina noi da mehatxu bat da, bide bat markatzen dute, bide fatxa da, eta horrek duen garrantzia bertzegisekoa da. Animaleko garrantzia du horrek, eta horiek moztu egin behar dire. Lehenbiziko momentutik, bertzea zere, ze pasten da, ze bat atxilotu dire, ze pasten da hemen berroi persona ibitzen, hemen dugun polizi pilakin berroi persona ibitzen aldirela kalean, jipoitzen ez egin hor da bakin hor. Baina hau zer da, eta ez dute inor harpatu. Baina zertako dugu bada, Europako leku gehien polizia duen lekua da gurea, Nafarroa. Eta ze pasten da, ez du berroi persona hor, komando gorde batean hor ibilki direnak, ez dugu ez da batera harrapatu? Ez dakigu bertzean nungoa ziren nora jo zuten, zer egin zuten, karretera guzi kontrolez beteta daudenak, baina hau zer da? Norre gainatu nahi dute? Pues hau da faxismoaren bertze pausu bat, eta hau oso fuertea, bertze pausu bat da egin zena Ezpala ostatuan. Eta ikusiz gainera, Diario Navarrak eta zen olako aurkezpen egin dute horren inguruan, oraindik ere segura gozaude. Garrantzia kenduz, hemen ez da zer pastu. Hemen, lau, gero ez ziren futbolera gelditu, gero gantziren. Eta zer pasten da, badakite gantzirela, badakite ziela gelditu, baina ezin dituzte harrapatu, ez dakite inorreren orden. Hombre, por favor,
Baina gero aldiz Patxi Parradoko museoan egin dutenean pintaketa hori, bat koma bortzekoa, orduen bai, atxilotuak izan ziren, baita kazetariak ere bai, eta denetik ez? Ez nahi dut, podoria beraia dute, begira ezazu. Gaurko egunean, badago borroka ikaragarri bat, Consejo General del Poder Judicial, horren inguruan nola antolatu zeintzuk duten hor eskubidea, eta zer dago gibelean? Ez que nire guen, nik ez du konprenitzen hau, tenorbetaren oso erresa da. Beraz ez du, gaurko egunean badaude, pues igual 80 epaiketa irekiak PP-ko lapurketei buruz. Eta hor, horiek denak epaitu beharra dira. Ze pasten da, hor, segunta zein tendientzieko epaileak irabazten duten, batzuk edo bertzek epaituko dituzte, eta horre suposatzen du, edo atrako direla libre, edo igual zigorren bakarren batzuk kartzelera sartu beharko dutela. Horrengatik ari dire, beraien ez eskubidea defendatzen, beraien esklusibitatea delituan defendatzen, eta hoi antolatzen dute, pesazu nola, zen olako demokrazia dugun, segun ze epaileak irabazten duten, hor, konseilu hortan, hori denak zigorri gabe aterako dire, eta segun hor bertzeak irabazten badute, hauek hori zigortu izan dire. Ze justizia dago? Hau da eskutartean daukaguna, eta hau da borrokatu nahi duguna. Gauza hau ez dira guri kezkatzen gaituztenak, eta hor dago ere, Espala taberna bereziki, etorri dire, gainera ez da berezia hor, bueno, pues hor ezkerra bertzaleko jendea biltzen da, ezkerra bertzaleko jendea kudeatzen du, baina, bueno, pues hainbeste taldetako jendeak egiten duen moduan, baina hemen markatzen dena da, gu gara jefe, gu gara indar armatuen parte bat, bertze parte bat, hor, kamuflatuak gaudena, baina momentu batean ere behar bada agertuko garenak. Eta hor, bueno, pues, erran dezatela nortu dire, erran zertaz ez duten inora txilotu, erran zertaz ez dira eskuin muturreko guziak hor violentziaren ondorioz izandako zerbaitei buruz azalpenak eskatzen, edo informazio eskatzen. Oia, bazertu da, kendu diote garrantzi guzia berrik ematen, taberna batean liskar bat, osasuna eta futbola tartean zirela eta. No. Fatxak indar erakustaldi bat egin dute, eta erran digute. Kontuz, hemen gaude, guk agintzen dugu, guk ditugu hainbertze podore, eta horiek erabiliz xeatuko zaituegu. Barrio Nueboren aipamen horiek, botere judizialaren kontseilua, ez palako erasori, batzuek 78ko erregimena deitu dutena, eta zenbaitek aipatzen dute, kasu honetan, Frankok aipatu zituen hitz horiek, berak utzi zuela dena atado, bien atado, berak esan zuen bezala. Hori da, guztionen irakurketa posible bat, behintzat, pentsatzen dut Patxik zioenaren, nolabait ere atzean egoten aldena. Patxi, hemen utziko dugu, bakarri aipatzeko azkeneko kontu bat, gaur orain txen jakin dugu berria, munduan 8.000 milioi pertsonetara aietu garela. Bai, hala da, eta beharko dugu ikusi egiten dugu mundu honek, nahiz eta, gero eta gauz gutxiago ikusi behar ditugu, zergatik, bertzea hor dago Indonesian egiten ari diren konferentzia, baina dirudienez ez dituzte neurriek hartuko mundu hau iraunarazteko. Dirudienez dena da pakotxa beriari tireka, eta azkenean dena xeatu izanen dela inorendako ez, zergatik orain arte bezala mundu hau gastatzen ari garen segitzen bali badugu, gure munduak bizi laburra du. Eta inork ez du sinetsi nahi, baina zientifiko askok eta askok argi uzten dute, gaineraz probatu egiten dute, demostratu egiten dute hau horrela izanen dela, baina lehengo hartzainak, hori dela 600 urteko hartzainak mantendu dituzten, beren bizimodua, bizilekua babestu duten moduan, guk gurea espalime dugu egiten, gurea desagertuko da eta haien gandik beharko dugu ikasi nola, gure gurasuak eraman zizkiguten aberastasunak guk ere gordetzen ditugu eta 600 urten buruan geren ondokoei transmitituko diegun. 8.000 milioi pertsona izan beharko baldin bagara, orduen seguraski lur ahalik eta gehien beharko dugu, hori seguro. Eta lur ahalik eta honenak. Eta gehien bat ongi tratatua. Eta ongi tratatuak. Patxi Urrutia, bertze behin hemen, aktualitatearen errepaso hau egiten laguntzen, mila esker handitz, tarte hau hartzegatik aste artero, 10 behin, aste artero bezala. Mila esker, niretzat plazer bada zuekin hemen egotea.
Gaurko albisteak ikus ditzagun. Txantre auzoko laukalek seinale horizontalak izango dituzte txirrindularien segurtasuna hobetzeko. Udalak esku hartuko du San Cristobal, Irunberri eta Mendigorriko kaleetan, Magdalena kalean, bidegorri berezirik gabe. Udalak urte amaierako osatuko du Barañengo hiribidea bizikletentzako ardatz bihurtzeko prozesua, Iruñeko Premin bulebarrean oinezkoentzako hobekuntzak eginez. Eta 75 urtetik gorakoentzako doako bi tailerretako izen ematea zabalik dago, pertsonen arteko komunikazioa hobetzeko eta estresa kudeatzeko. Udalak itxaropenaren telefonoarekin elkarlanean antolatutako jarduerak abenduan egingo dira. Eta akitzeko Iruña kirol eta gizarte errezetako proiektuen kudeaketa lizitatu du. Osasun zentroetatik 50 eta 80 urte bitarteko pertsonei ariketa fisikoa eta kirola agintzeko. Urteko kontratu horren aurrekontua 56.000 eurokoa da, eta Iturraman eta Txantrean ezarriko da, lehenik eta behin. Bueno, eta gaur ere pixkat kulturzale jarriko gara, izan ere musikaz solasteko abagune txiki bat hartuko dugu. Gurean, Patriz Dumora dugu, Watson ez izenez ere ezaguna, Akelarre taldean urte handizetan ibilitakoa, eta karkako ibilbidea ere atera zuena, 2008an atera zuen bere izen bereko diska, eta orain, 14 urte beranduago, bere bigarren bakarkako lan honekin dator, Bobby CD-arekin hain zuzen, eta horretaz guztia solasteko, zortea dugu, zorionez, zorionekugu, hemen arratsalde honetan, bera hemen dugulako. Arratsaldeon, Patriz. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Ez horregatik. Bueno, 14 urteren ondotik, bigarren CD honekin, Bobby izenekoa. Bueno, zergatik, zenuen hor zerbait ateratzeko oraindik, ezta? Bai, pasain dizut 14 urte diskorik atera gabe, hasiera batean bakizu nola disko ateratzen duzunean idei multzo dituzu buruan, eta gero pentsatzen duzu, hainbeste indarra uzten dugu disko baten egiten. Pentsatzen duzu, lasai ibiliko naiz. Gero, adibidez, gauz asko inditut, eta ere bi alaba. Ere, denbora asko hartzen du, eta badaukat beste musika bizi naiz, eta musikatik. Baina badago lan bat pixkat nola ezten da, jateko ematen duena ere, badago egin behar zen eta egoera berria eta dana. Eta gero denborekin ideiak metatzen ari dira, gitarra gero eta gehiago hartzen nun, eta melodiak sortzen, eta doinuak, eta kantuak, eta... Beraz, nolabait ere erdi naturalki sortu den zerbait da, hau da, erraten duzun bezala, musika inoiz ez duzu utzi, egunerokoan bizitzen duzun zerbait da, baina kasu honetan hor, hau lan pertsonalago bat edo izan da, ezta? Horixe. Zakit, uste dut momentu batean behar dut hori egin, eta egin dut. Kasu honetan, gainera, Bobby izeneko CD hau, katu bat agertzen da ere bai, izenburu batzuetan, letra batzuetan agertzen da, 2008ko diskan ere agertzen zen izen batzuetan. Bueno, ez dakit esklusiba bat den, ez? Ez dakit, Patriz, zerbait erraten diguzun, nor da Bobby? Zer da Bobby? Bakoitzak norberak aukeratzen du, nor den Bobby. Ez dut azalduko, bakizu. Ez da sekretu bat, baina bakizu kantu baten letra nola harrapatu, nola zentzua harrapatzeko, nik nahi dut letra entzun eta zure irudimena lantzen, zure murmuina lantzen ari eta ez dakiz zer. Nola baitera hor uzten duzuzuk, ez? Kaxa hori, bakoitzak iregitzea eta bakoitzak ateratzea hortik. Nahi duena, pentsatzen dut zuk bai, ez? Zentzu batekin edo egiten dituzula zure kontuekin, baina bueno, hor bakoitzak tiratzea nahi duen. Nire buruan joko bat da ere,
ez dut daturik eman nahi, eta hori flojo hori usteko. Eta bakoitzak bere ideia egin dezan. Bakoitzak bere ideia egiteko, hortxen Bobi izen sugerente horrekin, zede aski txukuna gainera, portadan hor, agertzen da katu bat ere, bakoitzak ikustea eta aurkitzea eta esploratzea zer dagoen bertan. Kasu honetan gainera, akaso adin gehiago dutenek, gehiago ezagutzen dizute, gu gaztetxonek akaso gutxiago, eta zu, gezurra badirudi ere, landetatik zatoz, eta hala ere, euskeraz egiten duzu, eta letrak baitere euskeraz, ezta? Bai. Hala ere, disko hontan letrarik ez dut egin. Baina bakarrik izan zen tomoitz bertsio baten eta nik egin dut itzulpena. Baina hala ere, nire letrak egin ditu batez ere Beltzane Oanos Sanz de Murieta, hemengoa, Iruñakoa. Eta Amets Artzaiuz, ezagutzen duzu, hortzi doate, baita, badugu familia hemen. Eta zer gehiago, eta kitxo. Kasu honetan, zuk musikaren zatia egin duzu, beste CD batzuetan bai letra, kasu honetan utzi duzu artista hauei egiten, ezagit, sentsazio onak, ala ere zu, atera den emaitza horrekin? Bai, egin nituen, hasiera batean egin nituen kantuak jaurtez. Ezakizu zer den jaurt. Jogurta, ez da? Jogurta. Guk iparraldean esaten dugu jaurt, erabiltzen dugu, kantatzen dugu gauzak, I want to stay for free, that's all I want to keep. Hola, izan da, inglesa dirudi, baina jaurta da. Ezagutzen dut pare bat egiten duten hori da. Hoxe, guk deitzen dugu, hau, jogurt. Edo hartzen nuen zerbait, txaramela, kantu bat, eta nire nahi nuen giza, pixkat edukituta, eta gero lantzen ditut ideak. Letrak ez ditut egin, baina ideak nituen. Ideak nituen, adibidez, Bobirena. Nuen, lehenengo diskoan desagertu zen Bobi, zegertu zaio Bobiri, eta disko hontan agertu da Bobi. Novelan bezala. Eta hurrengo diskoan, agian zerbait Bobitik izango da baita. Bobiren kontu hori, beraz, sugerentea, hor dagoena, CD entzun beharko, kontzertuetara ere joan beharko, historia gehiago ezagutzen joteko. Prestatu izut, joku, kazetariei gustatzen zaigun joko hauetako bat, eta, gizu, zure CD-ak kasu honetan 12 kanta ditu, botako dizkizut, kantu bakoitzaren izenburua, eta eskatuko dizut bakoitzetik, hitz pare bat erratea, edo esaldi bat, nolabait ere, zuri sugeritzen dizun zerbait ere. Kasu honetan lehenbizikoa, CD-ko lehenbizikoa, zer gertatu zaio Bobiri? Bobiri desagertu da. Arrastuak genituen, gerra luma utzi zuen atarian, eta nun dago Bobi? Nundik? Ni gogoa daukat jakitea. Desagertu da. Nun dago Bobi? Bigarrenean, Amadu. Amadu berak ez da desagertu, baina agertu da. Etorri da Gineatik eta Afrika guztia zeharkatu du. Oso bidea luze bat, oso urte batekoa. Eta azkenean iparraldera agertu zen. Sorginen erratzak? Sorgi erratzak izan da bidai bat denboran. Dena bidaiak dira. Bidai bat denboran sorgien etik, eta gero hartzen dugu idazlen lana, baina lan luze bat, politikarien lana, lan luze bat ere, eta amodiozko lana, hau da, ere abentura bat. Eta azkeneko bat botako dizut, kasu honetan 8. Mutil zaharrarentzat. Mutil zaharrentzat. Hau izan da alderantziz, bidai bat baina bakartia bezala. Hau da bertsioa, bakizu, Tom Waits indako kantu bat, bere jazz kabaret
garaitik, eta maite dut asko kantu hori, maite dut asko Tomoitz, niretzat Tomoitz da mutil bat, genio bat. Zure pentsatu referente bat, beraz? Bai, referente bat ez, baina maite dut asko. Nire gustuak dira oso zabalak. Bere soinuak ere, nolabait ere, sumatzen aldire, zure CD honetan? Barkatu? Bere soinuak, ezagit bere nolabait ere, ez? Influentziak aurkitzen aldire, zure CD honetan? Bai. Hau egina da, entzuten dudan musikatik dena atera da, ideiak eta baita moldaketak eta nik musika asko entzuten dut. Beti ari naiz musika entzuten. Musika entzun eta musika jo, eta kasu honetan, CD honetan, lehenengoan bezala, folk, rock, alako soinuak entzungo ditugu? Lehenengo diskoa izan zen batez ere akustikoa, 2 gitarra akustikoak eta bateria. Etzen bajorik, etzen eskusoinurik, etzen ezer. Disko hori, nire autokritika egin dut, eta pentsatu dut, zerbait, bajua behar da. Basua entzun behar da, basua oso importantea da. Eta gainera egin dut disko hori nire lagun batzukin eta oso gutxien jo nuen hoiekin, baina gogoa nuen beti hau egitea. Eta egin dut. Ni ibili naiz ere bai entzuten, hortik kanta pare bat aurkitu dudanak eta aski soinu garbiak, goxoak, entzutekoak, batzutan lasaiak, batzutan dantzagarriagoak ere bai, beraz, hortxen izanen da, CD horretaz gozatzeko aukera, han hemen ere ibiliko zarete, pentsatzen dut, CD-a aurkezten, kantuak aurkezten, zehazkiago, Iruñaren kasuan, 18 honetan bertan, de Olympis Beer tabernan, ibiliko zarete, ezta? Eta okerrezpanago abenduaren 4an ere bai, hemen Nafarrotik ibiliko zarete, Irurtzunen okerrezpanago. Hori, Irurtzun hurrengo larumaten, eta beste behin izango da abenduaren batean Txantrean. Eta horretaz gain, Euskal Herri guztitik gozatzeko aukera egonen da, Portugaleten, Santurtzin, hainbat tokitan, hamaika tokitan egonen dire, Bobi CD aurkezten, ezagit, sentsazio honarekin, gogotsu, Patriz? Oso baikorra naiz, eta badako talde polit bat. Izango da, adibidez, Iruñan egon gira taldea harin batekin, ni eta beste gitarista bat. Egongo era, eta akizu, musikariak denak biltzeko oso zaila. Bertze toki batzuetan aldiz, musikari gehiagorekin, duko duzu? Esan nahi dut, nirekin jotzen duten musikariak eta oro har esan nahi dut. Musikariak badituzte hainbeste taldetan lana, hortaz dena, egutegiak koinzidatzeko oso zaila. Zaila izaten da, bertzaletik berri hona bintzat musikariek badutela non jostatu, non jardun. Erran dugun bezala, Patriz Dumoraren, Watsonen, azkeneko CD hau, Bobi, 2008an atera zuen bere bakarkako lehenengoa, orain bakarkako bigarrena, eta Euskal Herri guztitik CD horretaz gozatzeko aukera, eta gaurkoan hemen izan dugu, Patriz, zertxo baita erraten behintzat CD honen inguruan, erran dugun bezala, Bobi, titulo eta motibo sugerente honekin, bakoitzak ardezala eta gozatu dezala alduen moduan. Bai. Mil esker hondiz, Patriz, Mil esker zuei. Bauxen gaurko magazin honetan izan dugun guztia, bihar ere, hemen egonen gara, aste azkenean, bihar arte. Mar izan zen lasterra, jaun kontiaren bortala,
Aiei eta jauna nunduzie, ene seme galanta. Zorioneku hitza, hastaga baitere, behin eta berriro errepikatzen ari da azkeneko orduetan. Atzo sekulako berria historikoa plazaratu zuen Arantzadi Zientzia Elkarteak. Nafarroko Arangurenen Irulegi herriko indusketa eremu batean baskoierazko inoiz ikusitako idatzi zaharrena aurkitu dute. Idatzia metalezko esku batean, brontzezkoa, dago txertatu eta Kristo aurreko lehenengo mendean du jatorri. Idatzizko lehenengo hitza egungo euskaran ulertzeko arazorik ez dago, zorioneku, zori ona opa duen hitzarekin hasten baita. Ondorengo esaldiak berriz oraindik ez dira ulergarriak filologoentzat, izan ere baskoieraz daude idatziak. Hau da, euskararen aide zarrean, gazteleraren kasuan latina izan daitekeen lez. Diotenez, egungo euskaldun batek baskoieraren 20% inguru uler zezake. Metalezko eskua bera, etxea babesteko objektu bat izan zitekela adierazi du Matxina Aiestaran indusketaren zuzendariak. Aurkikuntzak euskal komunitatea harrituta utzi du, gaurko egunkarien azal guztiak hartuz. Ezbairik gabe, testu liburu asko aldatuko dituen aurkikuntza. Garako editorialean errandenez, zorioneko gu euskal herritarrok. Ezbeldoiko jentia, ala sentimentu gabiak, ilainula nuken eta deus ere etzekiena. Ezbeldoiko bukata, ala bukata ederra, bere terretxen atorretari, irurdozena umen da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.